guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, eta batzuk egin duzue herriaren bisita salarekin, hau da bigarren zatia da, hau da zirtzak saioa, eta hau da protagonista, esak egitza, de haien zatu da. Venga, idoia gara izango da urtestea, egia marrazokariak behar orkestuko ditu. Lanak beraietik ditugu, ia izan jartzen ditugu. Dizartitan, ez da? Eta goizko garantia badaukau, ez da? Hori asko jartzea. Berak esan du, egun non, guztioi, eta hori, zirzar bapateko marrazki saio honetara, alde batetik Usuriko udalak eta komiki guneak antolatu dute saioa. Dagoeneko batzuk etorri zate Arriai bisitak itatutik, hori pentsatzen dut dagoeneko Stendhal sindromearekin zatoztena honean dagoeneko. Eta besteak ez zaten afun, laster ikututa bero, sindromea pairatuko zuen baita ere. Zeren esan dut, zer da Stendhal sindromea, ez da? Esan dut, zehazki zer da. Gizaki bat artelor baten aurrean dagoen unean bihotz erritmoaren areagotzea, bertigoa, nahasmen mentala eta eldartioak ere sortitzari gaixotasun psikosomatikoa da. Orduan, jarrak esan nahi du, margo batetaz, eskultura batekin, proiezko gogotitzia kutsi gara bera. Beraz, behar bada jarraituko zuen behaien marrazkia egiten hasten dianean sindromarekin, zan ere, urrengo 60 minutuak horretan pasako dute. Baiaga, ez edik, Joseba Larretxe, salabera bat, behien gara, komikilari, marrazkilari, ilustratzaileria, biak Usurbidearekin lotura estua daukatena, alde batetik bat Usurbideen jaioa dalako, Antxon, eta bezetik, Joseba Usurbideen bizi dalako, ezta? Bat gaztea eta bestia, gaztea ez. Hola dala, ez da ibeste, hori txiko den, eta, oingoz, badazkoa datu gehiago dauzkat, beraien burua eta beraien ibilbidea aurkezteko, baina nik uste dut, lehen bizita behin aurkezpen honena berari ondo eta jidera egiten erakustea dela. Beraz, esango diegu altxatzeko, errotu baina gainu pila bat dauzkatue, horiek hartzen hasi, eta lehenengo ariketa batekin hasiko gara. Ez dakizuena pixka bat dola saioa, bertso saioa bezala, baina marrazkitzak izan beharrian protagonismoa, marrazkia izan dute, nik ariketa batzuk jarriko dizkile, gai batzuk ere bai, zerbait kasuetan, eta beraiek 10 minutu edo denbora mugatu bat izango dute panela edo osatzeko. Ezakit, hasi aurretik zerbait esateko badaukazue, azkeneko hitz edo lehenengo hitz batzuk, edo ez? Eskatzue? Ez, lasai, Orduan, lasai, gozatu zazue bitartean, eta hasiko gineke lehenbiziko ariketarekin ditu dioguna segirila, edo izan dintekena. Nik gai bat jarriko dilek, abia puntu bat, eta beraiek txandaka bat hasi eta besteak jarritu berko du urrungo marrazki batekin, eta txandaka, borobin bat edo horrelako ibilbide bat eginez, panela osatu beharko dute. Beraz, argia hitzekin loture daukanez, saio honek lehenbiziko gaiare horrekin lotuko dugu. Eta dauneko batzuk ikusi duzue, bai ibilbidean, beste batzuk ondo ezagutzen dituzue, hor demar plazan dituzte demarrik, eta demarrikin hasiko gara. Baina, horren aurretik, zein hasiko den erabakitzeko, zuen laguntza behar. Hor da eskatu bi txartel, hau saio interaktiboa bat izango da. Ez bentsa, zerrien preko zera, lan inberko dezue. Txartel berdea Josebarentzat, txartel naranja, Antxonentzat. Beraz, zuek aukeratu, zein nahi ezue, lehenbiziko puntua sartzea. Esan ditzuen, zein hasiko da? Altxa? A ver, bai, gotatu lau, sortzi. Aurkezpena agarrituko dut, seio, gero, urma pazientziko ditut, baina baina aurkeztu dituko ditut, ez da erresa baina. Bueno, Antxon, zeutuko zuen, zaki dizuten, aita baino zerbait gehiago da. Bai, zakirak dizkik eta zaki motxoaren sortzailea ere bada. Baina, nik izan ere, Freudek ere zerbait zeresana babaka, baina hor txuzten dut.
lezioak emanez, eta izjokoetan darizuen bezala maixua da, eta egunerokotasunean kritika zorrotza egiten diona morerekin, ez? Egunero herriako atzeko zinta horrekin. Eta, bukatzeko, ez du nahi hau datu importantea galdu, eta da, lafernak gustatzen zesilela, baina ezagak galdien bezala. Ustetan dago ere, personaia ezagutzeko askoz ere importanteagoa da. Horren beraren tatxalo zapada da. Pentsatzen bitartean. Joseba beran jaietzen, baina ez da beran bizi. Oso gehienetik esaten ez. Ninguna jaietzen, ari beran. Ninguna jaietzen, baina zurri bizi da. Joseba izena du, baina Josebizi ditzen dio buruari. Baina marketinga dira, baita nahi inglesa eta kanpoko hitzak beti da askoz ere erakargarrigoa eta pentsatzen dut uste aurki Usurbilgo bisita egin dezuena hori izango da Arriaitz Speaking Art Experience deituko jena. Jende gehiago erakartzeko baita ere, ez dakigu ikusiko dugu. Center, eta ero center bat, bat center falta da, hori da, Speaking Art Experience Center. Eta arkitektura ikasketak egin zituen, baita nota onarekin gainera. Baina bizitza formal da lasai bat aukeratu beharrean, marrazte jarraitu nahi zuela erabakitzen. Eta hemen entzuten dira, momentu horretan, horako gozera esaten duen, entzuten ditugu bere gurasoen asperena. Esaten duen horako gozera da. Orduz gerozti, bere talentuak, hasi izan agatik eta bai bere talentuagatik eta baita ere 20ko bileten gatik eman ditugulako, toki eskotan lanian ikusitzen duen, eta kolaborazio pila bat eta pila bat egiten ari da, Berrian, Gaztezulon, Navarralde, Xabidoi, liburu eta disko azkalan, gaztetxoei ikastaroak ematen diete, Argian, eroski, Argian batez ere, Larrute iraian 50. azala egin du doktoreskoa berriro ere, beraz, izugarrizko artista dugu baita ere, eta gainera hori gutxiez, eta egun batetik bezala aita izango da. Bai. Ze, imprimateritik laser aterako baita, beren lehen novela grafikoa. Novela grafikoa, ez komiki luzea aterako da. Joana Maiz izanako duna, Durangon edo Usurbilen edukiko dut eskura gaiz, hori ere. Eskala edo, izena ez dakik, gaur egun jantion ezin da izan bezan. Ezin da. Etxio behar dugu berak gure izan. Hori da. Joana Maiz. Baina bat izua jantion bakoitzak esan behar duzela. Lehen horrexak batzak. Kontua da, horrela orkestuta, Joseba Mutil perfektua dela, juri. Nio behar ez. Bauzi zaten, ez zaiz diztetu batu, ze bere bekik urdin biope horiek, eta loperi xan horren atzean, ojo, Dragoi Bolaren kapitulo alternatiboak egiten zituen mandazale ankerrak baitago. Tinta beltza xauzteko inolako beldurrik ez duena. Eraz? Hori, aurkezun argi, pakin. Udah pasang bisa kau lah ya. Txanda, antxo, itxuko horiek ez egin. Eizan dure, bale. Zatoz, eta jarraitu izanzu magazkia bezedez. Eta zu, atzera. Atzera, trabi gabe. Izan puska. Agora, não, comigo, e... Mas...
Mungkin itu dia bisa.